Brasil iparraldera egingo dugu gaurkoan, hango hondartza eder eta ur koloretsuetan barrena murgiltzeko, eta gaurko gure gonbidatua Ander Larrañaga Gatzagarra izango da. Esango nuke Tailandia bertan. Oine modan jarri dan herrialde bada, eta ez jatako guztetan modan jartzen danien leku bat horra jatia, baina bueno, ustot kulturalki bai janari aldetik leku interesgarri xala. Neri hiri gustukonetariko bat da Lisboa. Bizitzeko ez dut pentsa, baina nik ustot hor eskaintza kulturala, bai musika aldetik, musika elektroniko asko pasetan da handik, ez da hiri oso garezti xabez, eta hiri xabe estetikoki asko guztetan jat. Esango nuke arabiarra. Badakitxor dauzela vertiente asko, ez? Baina arabiar orokorra, esan digun, batua moduen, uste horrek ate asko zabaldu aldauela. Egixe esan da, ez dut egin bezpentsao. Baina, bueno, bat esan dierba dut, gutxi erabili aldan bat. Nauke esango behin bez, rusua edo txinua horrek erabilgarri bat dira. Esango nauke guda. Ondartza eta asko guzti da jatelako, baina aitortu bide dut, oine, txamarratxoa jaztiko baduketela, jatasko guztetan etxetik urten dutxo berri eta izerdi patzetan urtetia 5 minutu den. Kaixo, Ander, zer moduz? Opa, neko, ondo. Brasilen zauzela badakigu, nun zauz, zehazki? Pipa deitzen den leku bat, pipa edo praia edo pipa, ditzegako. Da herri txiki bat, Tibau du Sol municipiora edo horren parte dana, ez? Eta hau da, Brasileko ipar ekialdien. Hau da, Brasileko puntatxua, urtetan da, justo, esan daigun Europa edo Afrikatik gertuen dauen, Amerika Latinako gertuen dauen lekua. Eta, bueno, da, Rio Grande Norte estatuan. Eta Rio Grande estatu hori, zelakoa da orokorrian? Bueno, dauzko hiri handi batzuk, hemengo hiriburua da Natal. Hiriburua moduen, hiri handi bada, baina hondartza hauke. Eta generalien gero hemengo herritxuak, hondartza asko, oian asko, oso berdia. Eta zu zauzen herrixka hori, praia do pipa edo olako bada, ez da? Zelakoa da hori? Herrixa oso txikina da. Zagite 5.000 biztanle inguru egiko ditzu, baina oin hemen da demoraldi altua, esan dugun, ez? Turista asko torten die, surf aldetik, jente asko ekartzen da, hemen surf asko itzen da, eta, turismora begira dau, baina azten bagara pentsetan, Europako leku turista batekin, ez dauko zer ikusirik. Nahiko xumia da. Zu zeuk, ostalaritzan diarduzu, ez da? Zertan zehazki, gutxi gorara konta iguzu? Hemen lan gutxi egin dut momentuz. Etorri nintzen eskusa horrekin, ez? Nik badaroiet 4 urte, 5. izango da Ibizako jatetxe ezagun batelarian. Eta, azkenien badakitzu jente asko ezagutzen dozu, alde batetik, bestetik, eta, aukera hau eskaini zuztien, joango naz, badakitz ez dutela ez dara leku bat, diru bat ditxeko, baina oindala urte batzu ja proposatu nagoen idetako. Seguros Wonder bidaiatzia. Bidaiatzia aldan neurrixak. Nik nire etorkizuneko proiektuak eta baditxut. Orduen zinazei bidaiatzen urte osoa, baina behintzat neguan saiatzenaz bidaiatxo batzuk itxia. Hauza modu bat bidaiatzieko, oini aurrezten nabil proiektu batzutarako, lan itxeko, nik aurreztuako dirua ez gaztetako, eta bide batez, hemengo kulturan barrenatuta egotia, hemengo gentiakin, rutina bat eukiz, eta eta hemengo dekua, Makai deitzen da, nahiko ezaguna da hemen bai, eta torren nintzen apur bat nik bizako zintzak edo bebai hemen praktikan jartzeko, hemengo lantaldi laguntzeko apurtxo bat. Eta zertan ibiliza gola labur azaltzeko? Ni bizan nabil lantalde batzu gestionatzen, hemen izan da apur bat, esku bat bota, daukie, da olako beach club ezagun bat, zerbitzu kalidade aldetik, laguntza botatzen eurei, eta egiz esan da lantaldia egin
oso pozik. Eta, portugesa, zela da behazu? Ni etorri nintzen ezebe jakin bari. Pero, nik hizkuntzak orokorrien ondo eruten ditut, nahiko hizkuntza berbaitzen dut, eta, bueno, ez tan zaila izen hasiera baten, produkturia, bueno, azkenen, erdera edo italianua baldin badakitu aputxo bat, bueno, samur. Ontxe, ondo. Bebai izan biot, hemen biztanlerien euneko 80 inguru argentinuak, argentinarrak. Eta espasara junte eta Brasilarrekin ez tozu ikasi dien. Nik nire landeko alde honori izen da publikua dala Brasileko hiriburuetako jende, bueno, uruna edo. Eta hor ikasi dut. Azkenien bezero asko izan duztia, baina hain denpora gutxi zoie zen eta itxen dozu, pasait barrik eta. Bueno, bai, zehose itxen dut. Baina, bueno, helburua da geixa bitxia. Oinander, esan duzu ja erdi oporretan zauzela edo, eta gainera, okerrez bana, ja laizter, egoalderantz bidaiatxo bat egiteko asmotan zauzu bebai, ez da? Etorri berri da nire Ibizako lankide bat, eta, bueno, kotxetxo bat alokatu dugu, eta bagoare egoalde dut da. Lehengo goiez, Bahia estatura, horre, hiriburua da Salvador, eta, bueno, goiez Itakare, deitzen den leku batera, gomendatu oso, asko gomendatu duztie leku hau, ondartza, gentia, musikia, dan, oso leku, ez dakit, magikua omen da. Eta hor inguru hortara goiaz, seguramente Puerto de Galdiñas bebai, ez dakitze Recifen bebai geratuko garen, inbio eguntxo batzuk kotxian eta, bueno, improviso apurtxo bat. Haben nun bazen erosu hau, ze plan, ikusiko. Eta gero bai, Salvadorretik egazkin bat hartuko Riora, Rio neongo gara okerrezpan hau 10 egun inguru, bai, Rion ingo ez gara Rion bertan geratuko denbora guztixen, hango gara Illa Grande, este leku polit batzutara, oin justo karnabalak hasiko die, orduen, bueno, ni karnabaletan ez naz egon, baina beti kultura hau dauen lekuetan, da Brasileko parte gehixena, hemen pipan adibidez ez, baina beste lekuetan bai, izen da aurre karnabal bat, 2 hilabete ingurukoa. Orduen, izidie karnabal konstante. Eta, bueno, ezagutu apurtxo bat, ez? Eta horren ostian, bueno, ni Bilborutza fangonaz, Sao Paulotik, hilabete bukaeran. Gero orduan Bilbola itzulera, Ander, eta gero, Ibizara, edo Sevillara, edo ze plan dakotzu? Bueno, dauke etor martxoa, parentesi moduen. Azkenien, Euskal Herri txikanpo hainbeste denpora pasa dutenez, irauken dere etxia Sevillan, urteko satirik handixen egizan pasatzen dut, familixia ikusteko eta lagunak eta umiak eta hau eta bestia, ez dauke denpora asko. Hortan bai geratuko naz, atxabatan pare bat azte, nire arrebian etxien, lagunak ikusi, apur bat da hori, etxe giruen, ez? Eta gero bai, pasauko naz Sevillatik, eta hostien bai, apirilan guia martxan gabitzi izan. Jatetxe zabaldu dira, gauzako antolatu, ekipuak, abestia, lankile berrixak. Eta etorkizunera begira, ez dakit 5-10 urte barru, nun ikusten duzu zure burua? Sevillan, Ibizan, Euskal Herrixan, Auskalo? Auskalo, a ber, Ibiza kenbuten ditu gauza asko, leku ederra da, lan asko dau, baina ez dakit ikusten duten nik nire burua hor, ritmo horretan, gero neguan, asko neguan pasan honen zatitxo bat, ez da, niretako importantia da, ze gente da, bueno, nik Ibizan dauket lagun pila bat bez, dauket lagunak, baina eixenak jaten die lanera, ez ditxuzu ikusten, eta gero udan joan itzen die, udan neguen. Orduen, ez dakitzi Ibizan ikustoten ere burua. Hoitxe bertan, leku bat esan bihar badot, Sevilla esango neuki, hor badaro jatelako 7 urte, eta dauketan ere gentia, irisa, izela, asko uste da jat, orduen, bueno. Eta Euskal Herrixen be ikusten dut nire burua, ez dakit Euskalo zeinerak.
Oso ondo, Ander, mila esker, guri atiak zabaltzigatik. Zuri ereko, eskerrik asko. Ondo segi, gero arte. Berdi, agur.